Kaixo, Ainori! Arratsaldeon, Eugeni. Zer moduz? Ondo. Zer ilusioa! Bai, ze ilusio berezia, Bai, arraularik elkarrizketatziak edo. bai, edo edukidatzen hauen mangoxua edo izketan nahi duelako WhatsApp eta Ondo. Ainori horiokua. Bai, hori jotara naiz. Beti lanik. Txikitatik hori jotara, odolorikua. Zer da horiotan batentzat kolore horia ikustea. Guretzako kolore horia ikustia beti da. Berezia, ez da? Azkenen arrauna hori joan berezi bizi da. Eta gure traineroa eta gure kluban koloria horia da. Eta orduan horia ikuste dugun bakoitzen, identifikatuta eta oso gustora sentitzea. Nolatan asezinez abaguneak. Egile esaten nahi baldin bazu, nahi gabe. Hasi nintzen arraunen. Gogoan dekat futboleko, nire laguntaldeakin futbolen apuntatu nintzala, txikitan ohikoa dan bezala, baina oso txarra nintzen. Eta orduan, denboraldia amaitu genunen, gure ikastolako irakasle batek gomendio baintzigun, ea zergatik ez ginen arraunen hasten probatzen. Eta hola, futboleko denboraldia egin ondorenen, arraunen apuntatu ginen, eta jazta, hangiatu nintzen bizi guztiako. Nolako gugatzen dituzu agauneko lehenengo urteak? Oso hasi berri rekuerdua dakat, baina aldi beren aurreneko urte hori astezin bezala dakat. Arrazoiak pakete batzuk ginalako. Eta gaur egun gogoratzeitut garaiaietako anekdota batzuk, eta gustora geratzen naiz, gustora jartzen naiz. Eta daskataldi beren garai hartan, guretzako behin arraunen hasita erreferente genezkan bi pertsona bezala, bat Inigo Mujika eta bestia Aitor Aizperro, garai hartan selekzioan ibiltze zian, eta gogondakat entrenamentu bat gurekin egitea etorri ziala ikustea eta aholku batzuk eta ematea, eta hori eskerrak, nire garai hartako rekuerdok oso onak eta oso aberatsak dira. Zer izan da zuretzako agaunean ibiltzea, jarutea, entrenamenduak, urtea, zer izan da zuretzako? Niretzako arrauna ez da kirol bat praktikatzea bakarrikan. Da egunerokotasunen gaur nahi dezu batzo baino hobego izan edo hobeto egon, nahiz eta batzutan ez lortu. Eguneroko superazio erronka bat bezala da, eta azkenen bilakatzean da zure bizitzeko estilo bat. Azkenen ez da entrenamentu bakarrikan, da entrenamentua ingurua ohitu inberda zure gana, ohitu eta doitu. Azkenen ezin dezu galudara guztien oporretara jun, asteburutan lagunakin bai irtetezea, baina beti dakazu burun zein den berda janaria, edo elikadura, edo alkoholik ez deteango, edo orduan bizitza ohitura bat bihurtzea. Eta norbere burua zaintzea, ez? Hori da, norbere burua asko zaindu berda, asko. Azkenen oso kirol sakrifikatu da eta asko zaindu behar da. Zure kasuan nola eraman duzu horreka hori, sakrifikazio hori? Egite esan, azkenen egunerokotasuneko bizitza ohitura bat bihurtu da niretzako arrauna. Orduan nahiko eroso eraman izan dut. Gehiago kostatzea da, azkenen egunerokotasun hortan, bikotekide bat dakasunen edo, hor ja azkenen bikotekidean ganare bikotekideakin bai egonin berdezu, orduan ja beste modu batea doitu berdezu zure eguneroko denbora libro hori. Leno dena arraunen okupatzezan, alasaitasun oso zibiltze ginen, gero ingurua
bikotekide batekin bizitza bat azte desunen, horta ere doitu inberda. Baina hala eta guztize, ondo ondakaten bikotekideak edurnek oso jarrera ulerkorra atera dunerekin, urte guzti hauetan zehar, eta, behai eskarak bai, azkenen, egun gogorretan, animoa berri izate detenetan, estropadetara ikustea junda animatu, azkenen eraman erreza egite du. Ondokoak ere bai apoiatze baldin bazaitu egite desun hortan, eraman erreza egite du. Pixkat agotu eman, Hori da. Apaldune. Zerauka agaunak igual beste kirol batek ez duena. Azkenik beste kirolak egia esan oso gutxi probatu ditut, ez? Futbola probatu nu, baina urte betez bakarrik eta oso gaztia edo nintzen. Nik esango dizut arraunak eman ditena. Karo, azkenen ordu asko dira egunero, eta egun asko dira urte guztin zehar. Orduan, nahi eman dizkit bizita guztiko lagunak, eta nik beti esan dut, hor lortzean amistadia eta lotura, igual ez ekipoko pertsona guztikin, baina bai zenbaitukin oso lotua da. Ordu asko pasatzei elkarrekin, azkenen hoteletan lo egite desunen, azkenen urte guztin zehar beti pertsona berdinekin hautezea egitea zion, orduan amistade oso berezia egitea eta oso lotuta sentitzea ni behintzat taldekide batzukin. Azkenean laguntasuna eta familia bat osatzen da bertan, ez? Hori da, inoiz, zuk esan dezu, familia bat, oso familia estua, bizitza realeko familia bat bezala gora eta bera tarliskarrak eta tirabira izugarrik egotean talde barrunen, baina familia eder da anitz bat izatea. Gu ikusten dugunean abaua, pixka bat prozesu guztiaren emaitza ikusten dugu, baina prozesu horretan ere momentu gogorrak zailak ere egongo dira, ez? Noski, azkenen jendeak ikuste dana telebistan ateratzean emaitza hori, irabazi, galdu, eta hori azkenen 2 hilabetez edo 2 hilabete terdiz gertatzea, baina horrea iristeko gulendikan beste 7 hilabete edo 7 hilabete terdiz, ikutun lanen jardun ezta, gimnasioko ordu pila bat, ergometroko ordu pila bat, hori, gogorrena hori da, ureta irteten azte zanean, ondo eramatea. Baina gimnasioan pasateian ordu guztik, esfortzu proba maksimoko topeko proba horiek, azkenen buruz jan egite zaitu ze nahi zu beti ohituta zaude nivel bat ematea, eta lehen esan izuten bezala egunerokotasunen superatzen joan nahi zu, orduan gaur proba baten hau egin dezu, urrungon pixkatu hobetu nahi dezu, urrungon berriz pixkatu hobetu nahi dezu, eta azkenen horrek desgaste psikologiko erraldoi bat ekartzeizu. Eta gaina gero hori uretara trasladatu, eta uretan berdina lortu nahi badezu, eta ez baldin badezu lortzen, psikologikoa, karga psikologiko handia. Hori komentatu nahi nunean, entrenamenduak ere oso gogorak dira, askotan denbora pila bat kentzen dizute, ez? Gogorrak baino gehiago dira, zenbait egun luze izatea. Azkenen zu kontutan eduki, arraunen gabiltzan ia denak, gehala daukagula. Gure lana edo gure ikasketak, ero nahi desuna jarri hasieratik, eta gero, arrauna. Orduan, azkenen luze egitea. Eta entrenamentu batzuk oso eramangarri dira. Entrenamentu motxoxio dira, harinak dira, baina daude entrenamentu batzuk, ergometron eseri, eta ibili. Horiek oso luze egite dira. Gero uretara irtetezanen, asko eramangarriago da. Azkenen olatu daude, olatuakin jolasen zaude, oreka, divertigarria da. Baina gimnasioko arlo hori zaitxeago da. Komentatu duzu
itxasoa hobeka agaunak kirol bada itxasoaren egoeraren menpe dagoena, ez da pilota edo futbola bezala jute zehala leku batera eta hori dago agauna egokitu behar zehatze itxasoaren egoera aizia aurre egin hori ez? Bai, azkenen, eta gehiena gustatzen zaiguna hori da, Edo nahi behintzat, ni itxas gizon bezala definitzen naiz, eta nik zenbat eta itxaso okerrago egon, aize gehiago, olatu gehiago, Bai, orduan da gehiago gustatzen zaita arraunen egitea. Oan, egia da, bai zure arraunketa, trainerua, materiala, dena moldatu behar dezula egoera hortara. Baina trainerun arraunen zoazela, olatu bat hartu, eta horrek emate izun sensazioa, hori da mundu guztiai gomendatuko nioken zerbait. nahiko nuke. Zuk etorri beharko zu gurekin entrenamentu batea, eta lotuko zaitugu, traineruan edo ondoko fuera gordan da gurekin ibili beharko dezu. Jopa, joko nintzenean, ingo dugu bat. Dugulako bat, udara gertatzen guraldi honakin, Behatuko gara. gehatuko geha. Hori baina hori oso polita da. Aizko gustatzen zait. Ezagutza aldezu hori jo. Handeko nahi benitokin eta olatzekin eta Orduan jende pixkat ezagutze dezu. hori aizko maite den. Zer izan da zure helburua agaunlari bezala? Zer izango zenuke dela zure propositoa? Batez ere helburua, Antoni. Ez dut inoiz egin arraunen helburu finko batekin. Beti, hasiera baten senior etapa zanitzanen hori hoben hasi nintzen, gero arraun utzi nun, getarin egin nun arraunen, getaria arraunen ju nintzanen bai esaten nun berriz hori voltatuko nintzala eta goiko talden sartu nahi nula, etorri nintzen, hori lortu nun, danak esatu du, kontxa bat irabaztia bai, kontxa bat irabaztia kristona izan berdu. Nik ez dut irabazi, baina arraunen oso zoriontzu izan du naiz. Baina parte hartu duzu. Bai, parte hartu kontxan. Nolakoa da kontxan parte hartzea? Niretzako, behin urete irtete zehala, estropa desberdina da, bi luze bakarrik dialako, eta hor desberdina da, baina behin uretan bandera gesteanen, estropa besteko ezelako estropa da. Nire ustez, berezi egite duna da, uretara irten baino lehenu, kanpon sorte den girua, paseo berria gurutzatu eta hor afizioak emateizkizun animok, edo arranplara gerturatze zeanen afizio guztia zure zai egon da hor denan artetikan pasatzea, danak zuri zorionak ematen, bizkarra ikuten, estrapu bat eman, ez tegize, bestia. Horrek, niretzako horrek egite du berezi. Eta ojala, beste estropa batzutan ere, holako mugimendua sortuko balitz. Oso zaila da, azkenen ospia eta fama kontxa daka, baina zenbat eta estropa gehiagotan holako jende mordo bat bildu eta guztien animo eta berotasuna jaso, erakargarri izango litzake arrauna. Aizko egingo du epoka, egualdia, iraia izaten da. Ez da zula pentsa. Nik uste dut azkenean kontxa dakala bere historikoki fama hori, eta nik uste fama horrek egite jola. Azkenean futbolakin konparatze baldin badegu futboleko championsa bezala da kontxa jokatzea. Orduan, liga bat irabaztia asko kostatzen da. 20 estropa dira, 20 estropadetan oso ondo ibili behar dezu liga bat irabazi ahal izateko.
Osea, kontxa irabazi nahi baldin baizu, ligan oso ondo ibili behar dezu. Bestela ez da kasu aukera ikan, kontxa irabazteko. Ligan oso ondo ibiltze baldin bazea, kontxan irabazteko aukera dauzkazu. Baina gero berdezu sortea, berdezu zuretan eta bestian arteko desberdintasuna ez izatea ondila, egun hortan egun hona tokatu hartzaizu, gauzak ondo egin behar dituzu, faktore asko menpe dago. Estropada irabaztia. Zer eduki behar da kontutan batez ere abaguna egiteko garaian. Nik esango nuke fisikoki oso ondo prestatuta egotia, buruz. Psikologikoki, gaur egun fisikoki baino gehiago. Azkenen, psikologiak faiatze baldin badizu, ja, igual du, fisikoki nola zauden, ez dituzula gauzak ondo egingo. Hor, nik uste gaur egun oso talde kirol exigentia dela psikologia aldetikan arrauna. Orduan, alderdi horri emango nitoke izugarrizko garrantzia. Zuri tokatu zaizu alde hori lantzea. Ez zait inoiz tokatu alderdi hori lantzea, baina bai zenbait momentutan gustora hartuko nukela espezialista edo aditu baten laguntza alderdi hortan. Askotan sortzeia egoera batzuk, humiltasunetik joatezea egunerokotasunen. Baina egia da, humiltasun horren barunen helburu batzuk beti jartze dituzu. Aurrena eta bigarren ibiltze baldin basea, beti nahiko duzu aurrenekoa irabazi. O zure ondo nahi irabazi. Eta 4-5 ibiltze basea, beti nahiko duzu baita ere zure ondokoa irabazi. Orduan, hori hola gertatze ez tanen, baina zuk espero desunen ondokoa irabaztia, eta behin eta berriz hori gertatzeanen, hori nola gestionatu, hortikan gauza positibok nola atera, emaitza txar batei buelta eman positiboki nola, horrematen dan ikaskuntza hori, benetan ikaskuntza nola bihurtu, eta ez erori zulo sakon baten, azkenen zulo baten eroritze basea, lehen esan dizut, nire egunerokotasuneko bizitza izan dela arrauna, zulo baten eroritze basea, egunero aldapa horaz baz. Eta hori ezin da jasan. Arrauna disfrutatu gabe egiteko kirol gogor gira da. Ezin da jasan eta gainera zuge ingurukoak ere umoretxak horretan bilakatzen dira. Bai, azkenen, lehen esan dugun familia hori. Familia hori, grieta txikik, haustura txikik sortzen juteia, eta haustura horiek ez baituzu ondo arreglatzen, familia puskatira. Eta familia puskatze baldin bada, ez dago, ez guztua egiteik arraunen, ez itxasora doitzeik, ez estropada irabazteik, eta ez eserre. Nire asko gustatu zait, esan dezuna gustua hartuko zenukela espezialista bat. Eta ondo egon zenbatazez esan dezuni ez hemen bakarrik urtiek ere esan dez. Nahiz eta bugotik egoera onean egon, psikologo batea junda, nola aldatuko litzakeen gizartearen egoera. Karo, nik inoiz ez dut probatu. Nik ez da, Eta zu hori, ez antropologia esaten nien. antropologo. Ez dakit. Geroz eta gehiago aitzea, ez da? Jendea nahiz eta ondo egon psikologoan gana jute dela, eta azkenen psikologoan handikan ikaskuntza batzuk ere ateratze ditula. Orduan, igual, hasi beharko dugu probatzen. Ni apuntatzen naiz. Nire pentsatuko dut. Orion agauna kolore horia nagusia da. Baina agaunak ere denboa pila genuen dizula esan dugu, baina zo gustua ibiltzea agaunean. Bai.
nik arraunen eman deten ikaskuntza bat, leno, ez dakit, ondala 7-8 urte, igual, entrenamentu txar bat egiten genuen, uretan, eta kabreatut egiten nintzen uretatik. Eta ordaintzen nun kabre hori edunekin, etxen, edo amakin, edo aitakin. Eta urte pasa ala, joan naiz ikasten, entrenamentu txarra, baina hor behatzea. Kanpora irten, dain berde deskonektatu, eta entrenamentu txarra irten da, baina horrek ez ditera egin berra inbeste arraunetik kanpoako bizitzan. Ni zankaberatzen, ni preokupatu, ni ere kirol munduan ibilitako gana. Bai, eta ze kirol egite zen? Kirolako kitua, eslaloma eta bortxia. Bortxia da alakopetan gamonuko bat, gabon pagalezia dugunontzat egokitua. Eta bai ibili zen Espainia mailako txapelketetan, eta entrenamendua eskodak goazen zena, zena oso ugondakata. Oso frustratuta ateratzen nintzen, kaberatzeko gogoik ez, eta agian hori esango nuke dela kirol batek eman diezakezun frustrazio edo aletxaga ez. A ber, frustrazioa nik normaltzatik uste, azkenen egunero entrenatzen ari zea gauzak ondo egiteko. Igual, zure kasun zer datzen, talde kirola edo bakarkako kirola da? Biak. Bakarka zaudenen, ez bada irteten, erantzulea zuzea. Baina talde kirolen, hor beste gauza batzuk bai kontutan euki berdia. Igual, eske zuk ez dakizu zure ondokoak zen motatako egun eduki duen. Ez dakizu, bere bikoteak utzi dion o ez dion utzi edo amona bat hil zaion, ez? Noski esate dizu, familia bat eta esate dizu, baina horrek berai eragite iona, zuetzea konstiente hortaz. Eta gero horrek eragin edukitzeak talde rendimendun. Orduan, frustrazioa, noski jasatia normaltzatik ustetela, zeru azkenen nahizeak gauzak ondo egin da ondo ateratzeko intentzioz lanen. Eta entrenatzen egunero. Baina, zenbait momentutan ezin da kontrolatu. Ze azkenen partaide asko geha. Eta partaide guztik buruz tope goran egon da. Dena ondoin. Eta dena ondo ateratzeko, faktore asko bete berdia. Hortik aterako geha. Balamigu odio oso maitea dugula, kolore hortia asako, baina, pogutu baten gatik galdetuko ganezu, ze pogutu datokizu gogoga. Portu bat? Bai. Getariako portua edo Donostiko portua? Baina getu. Ekiru esango dizkizu Getaria Donosti eta San Pedro. Eta igual bizipen bat daukazu portu horietan edo zerbait esaten dizut edo. San Pedroko portun bizipena hola ez dakit. San Pedroko portun ez dakit. Getariakon pila bat bizipen dazka. Nere arraun bizitzako 4 urte Getarian arraunen pasa ditut. Eta horrez gain arrantza asko gustatzen zaik, itxasontzik pila bat gustatzen zaizki, txikitatikan. Eta orduan, Getariko udara parten, Getarin egin izan dut
entrenamentua egin, ez dakit, 8:30 9:00 bukatu entrenamentua, hori jun, afaldu, ikusi arrantzaontzik datozela barrua atuna deskargatzea, berri sekretariara jun, goiko 10:00 11:00, eta igual goizeko 3:00 artean portun bueltaka. Bai, hori bai. Eta Donostiko portuak, lehen esan dizutena, ez da, hori joko afizio guztiak haupatan eramate zaitun momentu hori, eta 2007ko hori joko kontxako rekuerdo oso ona dakat. 2017 ez nintzen portu neon, zeo seguraldi txarra egitezun da Donosti no, baina portu ez nintzen, no? Nolako artizea? Grabatuta dazkat. Eta San Pedroko portu nola bizipen bat? Igual, ezin dizut. Baina ez datokizu eskuga eta gehiago datokizu Donostitako eta Hori da. amano. San Pedro pixka bat urruti geratzen. Ba, hola. Jun izan dugu estropada batzuk egitea, entrenamentu batzuk ere bai, eta gazte denboratan bategetako estropadak eta ere bai horregin izan ditugu. Baina ez dakatola recuerdo berezirik anola, San Pedro. Agaunetik kanpo, zer ikasi duzu, zer egin duzu, zer egin duzu, zure bizitza marabillosoarekin, Andoni. Hasiera baten ingenieritza ikasketak egiten hasi nintzen, baina, etzan neria. Eta nik beti esateet, laburteagietan ikasi nitula egin berrezian gauzak. Eta hori eta gero pasan nintzen irakaskuntza mundua. Hasiera baten kirol heziketa fisiko aldetik hasi nintzen ikasketak egiten, horiek egin nituen, baina gero praktikaldi batzutan da heziketa berezian barrunen, heziketa fisikoan barrunen, heziketa bereziko pertsona eta ikasle batzuk ezagutu nituen, eta orduan gaur egun pixka heziketa berezi aldea bideratuta dakar nire arlo profesionala. Kirol inklusiboa. Bai, baina, ez nago kirol inklusiboan barrunen, baizik eta nago hezkuntzan heziketa berezian arlo. Desgaitasuna duten pertsonekin. Bai, ez desgaitasuna bakarrikan, baizik eta zailtasunek izan gabe, zailtasunak dazkaen jendiakine, bai. Eta egite esan asko betetzen haun lana da. Oso gogorra da, azkenen gaude ohituta progresio eta hobekuntza maila altu batzuta, eta lan hortan azte esanen, zure pretensio asko jetxi berdia, baina gero egin baten gutxina espero desunen, hobekuntza bat ikuste desunen, izugarrizko zoriontasuna sentitzea. Eta hobekuntza izatea daka jarreran, Ez nahi esaten zatiketak ez dakizki pertsona honek eta ikasi egin ditu. Ez, jarreran. Asko beteko dizun mundua izango da. Egile esan, bai, asko. Zer ondo. Nun zabiltza lanean? Aurten nabil Irunen lanen, 2 ikastetxetan ibiltzen naiz. Elatzeta eta Lekaenea. Eta mugitzen ibiltzen naiz. Egunero baten, azten 3 Elatzetan eta azten 2 Lekaenean ibiltzen naiz. Zer musika entzuten duzu? Denetikan. Denetikan. Berritxarrak taldetikan hasi, untzara pasa, Kenzazpi, larun bagagoetako reggaetoia, denetik entzute dut. Musika dena gustatzen zait. Oiona. Elektroniko ere bai, nire aita Gregorian honi ibiltze da eta hori ere gustatzen zait, danetik gustatzen zait musika, ez dakat inolako pegaikan. Mutilekiaz. Hori da. Zaletasunak enduzu denboa askoik
eukiko nik ez da. Hori konpentsa modu balio bat ezu, baina ni bezala behintzat zaletasunak edukiko dituzu, ez? Azkal zaletasuna, bai. Nire zaletasun bat haundila jatia da. Jatia. Eta hola zaude. Hoan. Nik bai. Bai, jatia asko gustatzen zait. Eta gero surfa asko gustatzen zait, arraunai kulpagatik, edo arraunagatik ezin izan detena hainbeste egin. Snowen ibiltzea asko gustatzen zait, patineten ibiltzea asko gustatzen zait. Eta hoan momentun zaletasun horiek esango nizkizuke. Andoni, itxaso gabe zer izango zinateke. Ez dut imaginatzen ere bizitzen itxasoi. Eke hobegaitik duzu, epatu duzu, agauna, surfa, arrantza, hobegaituko zaten mutila, zekuizo izango dutzateke itxaso gabe. Nik uste dut itxasoi gabe mendi jakin zer ikusi jakan zerbaiten mendi lasterketak edo olako zerbait egin hasiko nitzakela. Baina betire puntatikan itxasua ikusten dago. Hau, badago libugu bat izenaruen da angolitik itxasoa ikusten da, pixka bat itxasoa eta mendiak lotu gauei eta... Ez dut, ezagutzen liburu hori. Edaki guain zeinena da, baina bat esango dizut. Azkenik bizikaren mundu nola definituko dugu. Edarki esan dezuzu. Hala, bizikaren mundu honetan zure kezkak edukiko dituzu nomala den bezala. Nola ezena dute loak entzen ez duten mamu horiek. Luak entzen diaten mamuk asko izate dira ardurak. Ez dakit doak izun, baina aurten arte arraunen ibili naiz, baina arraun mundun jarraitzeet, baina pasa naiz zuzendaritza taldea. Bai. Eta momentu hontan, loak entzen diaten gauzak zuzendaritzako ardurak dira. Ze hor, hori joko arraun kluba bezalako enpresa edo kirol elkarte erraldoi baten ardura hartu dugu, eta itxasontzi hori edo traineru hori gobernatzea majo kostatzen den zerbait da. Orduan, nola dituko nileken loak entzeiaten mamu horiei zuzendaritza. Zer da zuzendaria izatea alako talde batea? Zuzendaritza naiz, zuzendaritzako parte naiz, baina... Parte izatea. Izugarrizko ardura esan dizuten bezala. Azkenen, zenbat pertsona izango gara guztira kluben, 150 asko. Hoie danak bide honetik eraman behar dira. Dirua lortu behar da. Dirua lortzea kosta egitea. Lehen esan dugun bezala, mundu baten bizia, eta esate duen bezala, dirua emate diguten enpresa horieke berdin pentsatzen dute. Dirua eskatzea atoz hauek. Dirua eman behar dugu. Orduan, ardura hundigia eta aurre beste familitxo bat osatzen nahi geha, osatuta dakau, eta ber famili hortakide berrik sartuz, lana eta ardurak gixio banatzea lortze deun, eta danan artean hobeto bideratze deun. Nerak izu, zer esango dizuten, zu lotuko dezu da, zogatik
tipo oso errealista zea, oso lasaia, etzea beste bezala. Jo, hau ezinezkoa dena lortzen deu, eta izango zen munduko hobena, zeba daude horako jendea. Nik horiek nire burundan nire barrunen planteatzen ditut, bai nik eta bai nire taldiak, ezta? Azkenen jomuga errealistak izan behar du, baina azterketa baten bezala, joate baldin basea aprobatzea, 5.000 joate basea euki seguru 4,8 etorriko dala. Niko indeit. Esan laubia 5.000 joan beharren, 8 baten bila joango naiz, igual ez dela hartuko, baina seguru 5.000 baino gehiago inbarko ez dela 8.000 juteko. Nire noa izaten du, 5 konformatzen, eta 5.000 juten nintzen, eta eskota sekulako frustrazioa. Claro. Eta gero esan nun jongo nahi, igual nola azteketa txurian ematen dizuten zupetetzeko, eta nik esaten du jongo nahi 10.000, eta gero 7 bada, 7 bat, edo 6 bada, 6 bat, edo behar. Zuk esan dezu, 5 konformatzen naiz, baina joan behar da 10.000. Hori da. Eta gero 5 ateratze bazu, bueno, biden ondo saiatu basea eta gauzak ondo egiten saiatu basea eta zenbait gauza ondo egin badituzu, 5 konformatuko zea. Oan, ez baldin basea saiatu, ez baldin badezu ikasi, ez baldin badituzu gauzak ondo egiten. Hor, ezin dezu gustora egon. Emaitza edo zein dalare, ezin dezu gustora egon. Zergatik ez duzu egiten magisteritza bat? Egin dakat, magisteritza? Bai. Bai, lehenu esan dizut, magisteritza, kirolana, eta gero eziketa berezi aldea junitzala. Bai. Edo, psikologia bat, zergatik ez duzu begoila zea. Ja, asko, urte asko pasaitut ikasten. Bai. Handikan egunero ikasten jarraitzen, baina, bueno, ja, pixkat... Beste maia bat. Desberdin, jarraitzen ikasten. Andone, mila, izake, tarritea oparitzea bateko. Hore, zalantzik, gabe, Eugeni, guztua etorri naiz. Bidaleko niegu agur bat gure ikuslei. No, eski bai, ez? Agur! Adio!